kaixo ipar izarra nola aurkitu azalduko dizut orain. Eta hortarako orri honetan 3 konstelazio jarri ditut, 3ak zirkunpolarrak dira. Zer esan nahi du? Hemen ipar izarra dagoenez, birakari dira eta urte osoan ikusi dezakegu. Bat hau eta beste hau. Eta zein zen dute konstelazio hauek? Hau izango izateke hartz txikia, eta hartz txikiaren puntu honetan dago izar dizdiratsu bat konparatuz hauekin, ze hauek ez dira ikusten, baldin badago argi kutsadura. Egoten da nahiko soila bakarrik egoten da, Hemen ikusi daitezke bi, eta gero hemen beste bat. Baina hemen izar gehiago ez ditugu ikusten ez bada prismatikoekin. Prismatikoekin bai ikusi daitekela hauetan. Eta bestetik dugu hartz nagusia, hemen bai ikusi daitezkela izarrak dizdiratsuagoak direlako. Handiagoak jarri ditut, orduan hartz nagusiaren artean bi izar hauek lokalizatzen ditugunean, tarte hori 5 aldiz luzatzen badugu, iritsiko gea ipar izarrera. Orri bat jarriko dut hortarako, eta ikusten dezut bezala, dago 1, 2, 3, 4 eta 5. 5 tarte daudenean, iritsi gera ipar izarrera. Hartz handia aurkitzea ez da oso zaila gehienetan. Egon daiteke horrela. Batzutan, nahiko behan dagoenean, bekaldean, hobeda, orduan Kasiopeari kasu egitea. Kasiopea beste konstelazio bada, izan daiteke M itxurakoa edo V bikoitza. Segun behan dagoen edo goikaldean dagoen. Orduan, beste bide bat izan daiteke Kasiopea baldin badago aurkituta eta hartz nagusia ere bai, erdian dagoena hori da ipar izarra. Eta zertarako dugu ipar izarra? Jakiteko nun dagoen iparra, noski. Hori bale bada iparra, nire atzekoa, zure atzekoa, zer izango da hegoa. Eta hau, ekialdea. Eta hau, mendebaldea. Orduan, orientatuta gaude. Eta kontuan hartu behar da, ipar izarra, bai dela iparra. Ze hartzen badugu, halako brujola txiki bat, iparrolaz bat, esaten duguna iparra, beak seinalatzen duena ez da benetazko iparra, baizik ipar magnetikoa. Gure iparra eta ipar magnetikoen artean gradu batzutako diferentzia dago. Horregatik egokiagoa da ipar izarrari kaso egitea ipar orratzari baino. Orduan, orientazio honekin eta benetan ipar izarra aurkituko duzulakoan, beste bat arte, agur.